Bilera sortzeko baliabide eta jardueren zerrendan azaltzen den kolaborate aukeratu eta zabaltzen den formulario edo datuak bete beharko dira. Bilera hasteko ordua eta iraupena aukera daitezke. Edo ikastaroak duen iraupena aukeratuz gero, momentu ezberdinetan erabiltzeko aukera izango da. Osaketa baldintza bat ezar daiteke baita. Horrela ikasleak bileran sartu diren kontrolatzea izango delarik. Hurrengo pausoa bileran sartzea izango da. Horretarako, sartu botoia sakatu beharko delarik. Eta fitxa edo atal bat zabalduko da. Hemendik aurrera aplikazioa gaztelaniaz dago soilik. Behin bileran sartzean, momentuz gutxik ikusten duguna, aplikazioari baimena eman beharko zaio periferikoetara sartzeko. Orain mikrofonoa aktibatuta dago, eta gerora desaktibatu daiteke soinu akoplatzeak ekiditeko. Gauza bera bideorekin. Periferikoak egoki aukeratu ezean, baimenak bertan bera utz daitezke. Kudeaketa panelean hauek konfiguratzeko aukera dago baita. Bideo eta audio ezarpenetan. Panel honen baitan moderatzaileak bilerako erabiltzaileen ahalmen eta komunikazio tresnak zehaztuko ditu. Chat, bideo edo audioa, berez ezgaituta azalduko direnak. Zehaztu beharreko hurrengo aukera edukiak partekatzearena da. Fitxategi bat aurretiaz igo daiteke eta partekatzeko prest jarri. Igo eta partekatu era arin batean egiten da. Ondoren, erakutsi nahi diren orriak aukeratzen dira. Pantailan goikaldean dauden ikonoen bidez, dokumentu edo orrialde bat editatzeko aukera izango da. Azpimarratuz, marraztuz, partekatzearekin bukatzeko botoi honetan sakatu. Ondoren, pantaila aplikazioa partekatzeko aukera zabalduko dugu. Aplikazio bat partekatzerakoan gerta daitekeen ohiko akatsa nola saihestu azalduko dugu. Batzuetan konturatu barik, bilerako leiho bera partekatzen da, eta nahi ez dugun ondoko egoera gertatzen da. Kasu honetan, partekatzeari utzi eta benetan partekatu nahi duguna aukeratuko dugu. Aplikazioak ere partekatu daitezke. Zuzenean prozedimentu zehatz bat erakusteko adibidez. Azken aukera arbelarena da. Aurretik ikusi ditugun tresna berdinak izango dira erabilgarri, baina orain orri zuri batean erabiltzeko. Oraingoan, behekaldean, eskuinaldean azaltzen diren ikonoak aztertuko ditugu. Partaideen ikonoa adibidez. Hemen, erabiltzaileak bakoitzak duen rolaren arabera antolatuta egongo dira. Konproba dezakezuen bezala, partaideak bileran sartzen diren heinean, hori jakinarazten duen mezua nola azaltzen den ikus dezakezue. Behin bileran sartuta, rol mota alda daiteke. Azkenik, laugarren ikonoan, chat kanal ezberdina ditugu. Hauek partaideen feedbacka jasotzeko erabilgarri izango direlarik. Batez ere, partaide askodun bilerak egiten direnean. Bilera prest dugunean, baldintza tekniko guztiak eta partaide guztiak barruan direla baieztatu ostean, grabaketa martxan jar daiteke. Eta bilera bukatzen denean, grabaketa gelditu aukeratu beharko da. Bukatzeko eta bileratik irtetzeko, botoi hau sakatu beharko da. Grabazioaren fitxategia prest dagoenean, minutu gutxi batzuk pasatu ondoren, grabaziora daraman esteka gune virtualean gehituko da. Tresna honen deskribapena bukatu dugu. Gogoratu, eCampuseko webgunean informazio gehiago izango duzuela.